liburu bat, eta liburuak. Bai. Bai, algarizarri ez da betzu. Armadura zeukan, armadura hundila, gerlaria hundila, kolako armadura hundila, berri nola esaten dituzten, barrabilak edo fotroak, barrabilari baldin baduk azaldu eiona, potroa baldin badituzu azaldu eiona. Baina, haizu, ez barri duzuten, gure gerlaria hundia jarri zen serio, eta baino serio gontxo. Eta ikusita itzala hundia egiten zela, hartu zuen bere espata eta luzatu zuen. Bedo, etxaimala apartatua geota, itzala hundia, tximista bezala, tximpatak atera. Jarraitu zuen gerra, bai. Baina haizue, ezin zuela menderatu. Eta une hartan gure txaimari begira, gauza bat pentsatu zuen egitea gure gerlaria hundia. Zer egin zuen? Noski, bere armadura guztia bot egin zion. Bota, baina elgoe, armadura botatzerakoan nola geratu zen gure gerlaria hundia. Biluzik, larru gorritan, arrailua. Aite ez du manieta jofen. Eta gune hartan konturatu zen gerlaura ezin zuen irabazi. Esan dizuet badagoa liburu bat 10 urte pasatakoa. Bai? Bitu ze txikerra da. Baina 10 urte pasa ditu. Bandidoa, 10 urte. Baina, bueno, laguna da, Izena dut gure iztegi magikoa, nahi uste erakustea pixka bat? Chocolate y polla tomate, tomate y polla patata, patata y bele alpargata, alpargata. Hori da, ja. Polla chocolate, chocolate y polla tomate, tomate y polla patata, patata y bele alpargata, alpargata. Askora, eta bate, eta bi, eta hiru, eta lau, eta bost, eta sei, eta bera, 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 eta gora, gora, gora. Bera, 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 eta gora, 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 eta bera, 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 eta gora, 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 eta txalo, eta gora, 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 eta txalo. Txaloak joan ziren hiltzen, joan ziren isiltzen, joan ziren batzen, elkartzen, ariketan, taupadak entzunartzen. Arriskua? Taupadak. Bihotzaren taupadak. Bihotzaren besarkadak. Polla chocolate, polla tomate, tomate. Norbaitek dantzatu egin nahi du? Gorna! Bueno, ya bizka. Guain, ipur dia, venga. Eta lepoa. Sí, lepoa. Venga.
Solamente saltoka. Eta gure soa zabaldu. Venga, buelta. Horreto, honean. Venga, oso. Eta hori bai, venga. Alepoare bai. Eta beste aldera. Beste aldera. Salto, salto, Nico, salto. Telebistan bezala? Hola. Telebistan bezala, baina ritmoa, entzun. Entzun. Eta moitu bia lezoak, bibesoa moitu, ekurbia moitu, eta buelta. Alpargata, alpargata. Eta bat, eta bi, eta hiru, eta lau, eta bost, eta sei. Eta bera, bera. Eta gora, gora, gora. Eta gora, gora, gora. Hemen aktoria bai duzute, oso ondo, aktore profesionala. Eizu, zein da zu izena? Jon Rioja. Jon, mutiko on. Eta Jonek esan zuen, nik asmatuko dut beste bat. Eta etxo, erakutsi. Eta orduan, erakutsi zion beste bat. Hala! Eta jartzen zuen hemen. Zapo. Zaporea. Zaporea da izen dotorea, baina ez zaporea. Ez du, zapo. Zapo. Buerta, zapo. Zo. Makina bat zea, Oen? Bueno, oso ondo. Jon. Rioja. Zein da zuen zena? Oskar. Oskar. Eta Oskarrak esan ziren. Jufi, aitatxo beste ipuia. Jufi, aita, beste Ez, bera honeko jarrita. Txokolate. Baina, ja. Ipuia txokolate. Ipuia tomate. Ipuia patata. Ibili alpargata, alpargata. Eta bate, eta bi, eta hiru, eta lau, eta bost, eta sei. Eta bera, bera. Eta gora, gora, gora. Eta bera, bera, bera. Eta gora, gora, gora. Eta bera, bera, bera. Eta gora, gora, gora. Eta txalo, eta txalo. chocolate. Ipuia tomate. Ipuia patata. Ibili alpargata, alpargata. Eta bat, eta bi, eta hiru, eta lau, eta bost, eta sei. Eta zazpi. Eta gora, gora. San Francisco! San Francisco. Zuzera potxolo. Zuzera potxolo. Nor zantzatu egin nahi du? Torna. Bueno, txalo dueari. Zute balde. Pues alde jarri hor,
Eta ipurdi moitio, venga. Bianca, está voi querer vai, tá? Olha, vai. Iapa.